Psikogelan egiten duguna da laguntze aurrari garapen osasuntsu bat lortzen. Ematen dizkiogu baliabideak gero heldutasun prozesuan eta sozializazio prozesuan laguntzeko. Baliabide bezala edo langai bezala daukagu gorputza eta beti esaten dugu ez dela teknika bat, da praktika bat oinarri batzuetan edo teoria batzuetan oinarrituta eta aurrari laguntzen diona azaltzen den bezalakoa. Azkenean ez dira jolas libreko saioak eta horretarako diseinatzen dugu espazioa eta materiala era konkretu batean. Eta gero helduaren papera edo helduaren begirada ere funtsezkoa izango da espazio honetan. Kokatu behar dalako begirada izateko espazio osokoa eta gero ere kontrolatu behar ditu bere beldurrak eta bere ezintasunak umearen gainez jartzeko. Gero beste era batean ere ispilu lanak egin behar ditu, trasladatzeko umeari zein dan bere gorputzaren kontzientzia joateko hartzen eta bere gaitasun eta nortasunen kontzientzia joateko hartzen, gaitasun horretan ere bere limiteak joateko ezagutzen pixkanaka. Helduaren begirade gabe aurra ezin dalako ezi. Askotan garrantzitsua da nola gerturatzen garen aurrarengana eta ze disposizioarekin egiten dugun gerturaketa hori. Saioaren momentuak dira hasierako ritual hori, non sartzen garen eta horra aipatzen dugun daukagun arau bakarra, mina ez eman eta mina ez hartu. Eta gero hitz egiten dugu aurreko saioan gertatutakoaz, pixka bat prozesu horretan laguntzeko edo zailtasun horietan laguntzeko. Saio batetik bestera ez da dena desagertzen, baizik eta jarraikortasuna dauka, orduan hori ere gogoratzen dugu. Hasten gara ere horma bat botatzen edo dorro bat botatzen, pixka tentsio hori, urduritasun hori askatzeko, harresi hori heldu batek egin digu eta helduak emango digu baimena hori apurtzeko. Beste espazio bat garrantzitsua psikogelan, mugimenduko espazioa da edo espazio sensorio motorea. Haurrak baditu barruan desio, frustrazio, beldur batzuk eta bere barne mundu horreri irtenbide bat eman behar dio. Eta guzti horiek ateratzeko edo asetzeko espazio hau dauka. Hemen agertuko dira jauziak, desorekak, alturan igotzea, balantzeoak, guzti honek lagunduko dio barruan daukan emozio guzti hori askatzen eta askeago sentituko da. Espazio honek ere lagunduko dio pixkat bere gorputzaren limiteak eta ezagutzen. Beste espazio garrantzitsu bat, espazio simbolikoa da psikogelan, eta hemen ematen die aukera komunikatzeko, pentsamendura pasatzeko eta rol desberdinekin aritzeko edo rol desberdinetan sartzeko. Hemen agertuko dira futbolisten jolasak, etxeak eta familia jolasak, ume, zaintzak, garraio desberdinak, trenak, koeteak, helikopteroak, beraien barne mundu hori simbolizatu, eta jolasa bihurtzen dute, eta komunikatzeko espazio garrantzitsu bat bihurtzen da. Jolasa bihurtzen da barruan daramaten hizkuntza. Orduan, hizkuntzaren arloa hemen aukera ematen die asko garatzeko. Eta espazio honetan aurrak bere barne mundua ateratzen du, simbolizatzen du, eta eraldatzeko aukera ematen die rol desberdinak hartuz. Hau egin eta gero, pasatzen gara ipuinetik edo errepresentaziotik, gorputzaren mugimendua eten egiten dugu, eta pentsamendura pasatzen gara, eta momentu honen helburua da emozioen kontentzioa egitea. Haurrak normalean ipuinaren protagonistarekin identifikatzen dira, eta berarekin batera bizitzen dituzte protagonista honek biziko dituen abentura guztiak. Honek balio die barruan daukaten emozio zurrunbilo hori ezagutzeko eta ordenatzeko. Azken finean, protagonistak bizitzen dituen arazo edo abentura horiek simbolizatu egingo ditu, bereak egingo ditu eta modu simbolikoan konpondu egingo ditu. Prozesu guzti honetan, zailtasun desberdinak ikusiko ditugu. Azkenean estrategia okorrak erabiltzen dituztelak, bai komunikatzeko edo bai gauzak eskatzeko edo jolasa bideratzeko. Orduan aurroiek sufritzen daude
eta azkenean eskatzen ari direna da beste begirada bat ematea. Onartuak izatea, ulertuak izatea eta azken finean maitatuak izatea. Orduan, prozesu guztian zehar, helduak honetan lagundu behar diogu. Eta laguntza hori beti izango da aurrori geldituz, horreri baietza edo ezetza argia emanez, onartuz ere batzutan segurtasun arau horiek apurtu egingo dituela. Ez bakarrik gauza okerrak ikusten, baizik eta honetatik edo gauza honetatik abiatuz hortik eraikitzea. Orduan aurrak prozesuan zehar eskatuko digu laguntza desberdinak eta gu kokatu egingo gara bere ondoan horiei erantzun egoki bat emanez. Gatazkak ere ibilbidearen parte izango dira eta adostoki bat daukagu. Eta bertan jaso egiten dituzte kidearen haserreak, beraiek ere beraien haserreak adierazten dituzte, limiteak jartzen dituzte, eskaerak egiten dituzte, beraien beharrak ere adierazten dituzte, modu lasaian eta hizkuntzaren bitartez, eta horretan ere emozioen gestioan eta emozioen identifikazioan lagungarria egiten zaie espazioa. Behin kidearekin hitz egin da, jolasera bueltatu daitezke, modu lasaiago batean. Azken finean, esaten ari direna da, onartu naizen bezalakoa, ez ikusi bakarrik gaizki egiten dudana, esan ezetz eta baietz argiak, edo batzutan gelditu egin beharko nauzu, edo batzutan apurtu egingo ditut gauzak, edo batzutan ezin naiz egon denbora asko eserita eta zuri entzuten. Orduan guzti horreri ere eskatzen ari dira ulermen bat ematea.